Bueno, hemen txegauz, Donostin eta esperimentetxo bat ingo gaur. Ikusiko, Lander eta Maialen kaletik dabazenean, jendeak bikotenekin erreakzionatzen duen, beti, izaten romantiko, Romantiko, eura dien moduen. Eta, bueno, nik ez dut uste... Erreakzioa ikusiko gu. Nik ez dut ez erreakzionatuko duenik, Ez? Espero dut ez gutxien ez, Ai, bitu, gelitxo da begira, Andrea. Adibin horritasuna duen bikote bat ikusten duan igual desera oso sentitzen dariz ez dugulako ezagutzen, edo ez ezaguna delako, edo ez delako ohikoa igual horiek ikustea. Ez dakigu igual nola jokatu. I wanna take you somewhere, you know I care, but it's so cold and I don't... Ostra, gizon honen reakzioa bai izan Eta jarri du aurpegi bat un txarra, Bai. But they won't flower like they did like... Eta gizon hori dau geldi... Dago flipatzen gizonatu. Dau geldi, eurak begira. Geldi holan. Pivote moduen begira berzuten da bizten. You make you feel alright. Ikusi Andre hori. Horre badariz begira. Hala, Andra horre begiratu dau, bastante deskarau. Eta egiten behiria como... Bastante deskarau. Gestillos, ez? Es que sentitu behar dira super observauz, ez? On another love, another love. Eta gizona bai. Eta gizona begiratzen dau. Bai. Ez que nigo nintzen ultra inkomoda, Another love. Bueno, eiogu probia eta bai egiza jentia begiratu iten dauela eta apurrat inkomoda bai sentiduga ikusteran reakzio batzuk apurrat negatiboa diela eta begiratzen dauela muy deskarauz. Baina, bestatxo politxak izten dira, así que danetarik ukin dugu. Ni ez dakit nola sentitzen zen da, ez nuen espero, jendea hainbeste ogiratzea, iruditzen zait igual errespetu falta igual, baina,